Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko, Zumaiara egin dugu bidai. Eire Bikoarekin egin dugu hitzordua, argitaratu berri duten Zaurire bat biztan diskoa ezagutzeko. Gaur, gurean, Eire taldea. Odola zainetan, begiak zure bueltan, ia hor nago, beti nahi dudan lekuan, urbainen putzuan, iragana eskutan, zuetik ea, ta ni beti zutan, gazturian biak, amildegian, zakin hor naizen, edo zeina dira. Beti jomuan, beti jokuan, beti jomuan, beti jokuan, beti jomuan, beti jokuan, beti jomuan. Nire maia naiz, nire salegi, eta Eire taldekoa gara. Egia esan, hola pixkala burrilduz, txiki-txikietik gara batea, dana batea, herrian, eskolardanetan, klasean bai, eta beti eukideu gure binkulu handienetako bat musika izan da beti. Eta asko elkartu gaitu eta pixka bat horretik sortu da ere, eta beti hon izan da, baina formalizago baina urte beten genuen. Eta genuen 2022 bukaeran bihar nola, inungo pretentzio gabe, inungo ambizio gabe, gustatzen zaigulako, bengo oso txukun nahi genulako, eta nahi genuen kalerau. Eta hortikan aurreratu bidan dana, ez da meditagoa izan, ez bilautakoa, baina oso gustoa autu duen zerbait izan da. Osea, azkenekan epe luzeako proiektu bat, hau da, disko bat izan zitekena edo kantaz kanta jute esan gure intentzioa, baita ere pasazan panorama zan, bi kanta genezka eta ja kontzertako ditu ziguela. Orduan den aurrian ebai kanta berriak sortzen joan ginean, eta hola xe. Bikoaren hastapenak gitarrarekin izan baziren ere, elementu elektronikoak dira Eire talderen lanabesak gaur egun. Bai, hori da, azkenean, produkzio badan, hori, irezaz izan pixka 2008an mundu hortan sartzen, eta hortik handin genuen bidea. Ni uste nahiko argi genekala ze musika mota nahi genuen nien, referentziak bai beti zen oso antzekoak, eta pixka bat hori, entzuten nunetik abiauta, guri egiten hasi ginen. Hala ere beti izate dugu gure hastapenak beti izan diala bera maman ganbaran area jute ginean gitarra batekin lauako de jo eta atatzen zana itea, eta gero evoluziona zuen produkzio eta. Eire Salegi lantzen ditu kantuen baseak bere logelan. Hori da Bikoaren eremu naturala. Orain artekoa jolas bat izan dela diote, tresnak eta erramentak ezagutzeko saiakerak. Beti izan naiz oso trasteatzailea, horako teknologiakin da beti edukiet kuriosidadea handia, eta ez dakit, ez da, produktore o ekoizle figura hori ez da oso bisuala, presente dagoen figura hori, figura bat, orduan ni pixkanaka jo nintzen eskubitzen zertzan hori, zertzan ekoizpena, zertzan elektronika, eta eskubitzen junginan enean, gure sobemenare bai horta desplaza uzan. Bueno, azkenean kantako eta mundu bada, nik uste danak ez duela prozesu ezberdin bat. Adibidez, ala izan, beak dakala, zozein dago base bat dakala, edo ni dakatela melodia bat buruan letra batekin, eta pixka bat hortan juta, dakaunekin abantzatzea, edo igual dakau kantu bat biak pibe galantzen da, lako estiloko zen nahi dugin eta orduan jartega eta pixka hori bilatze dugu. Eta hori, modu asko da eman, ez da zerbait finkoa, zerbait ez da bide garri bat. Grabau, oso gutxite dugu ahotsak eta gitarra, baina gitarran ampliak eta danak, lineatik dihua gainontzeko dana, sintiak normalian instrumentu virtualak erabiltzeiteu. Badakat sinte bat, txiki bat, etxian, baina gehien bat virtualak erabiltzeiteu. Bateriak ere dana, sample programa bat dira. Gauzadera izan nintzen. Ahotsak dira Eire Bikoren indargune bat. Eire mailak du horren ardura nagusia. Pop melodiak dira, gozoak, zuzenak eta errepikakorrak. Ez da sekula pentsa horrez nola naten kantau edo, pixka eta atezatzen bezala kantau dut. Eta guain adibidez, eproeriat eta gero bai pentsa dut, igual nahiko nun beste modu batea grabau, nahiko nun probau ahotsak inbeste bat dira, o intimo kantau, suabio, bajuo. Eta guain pixka hartzen kontzentzi hori horrekin nola dela jolastu. Eta igual betiak atesaldi bat nire gogokoena dana.
orduan beti nahet presente hotia edo igual errepikau edo ez dakit beti egitet esaldi hori eta pixka bat horrekin jolastu eta nik uste gertala. Bai, azkenean bai, estrukturaldetik oinarteko kantak esan lehike pop estruktura tipikoa segitzeuela, orduan errepikazio hori, engantxatze hori eta bilau izan deula. Seguro nago baina gero ez, bihozkate dio baietz, batu garen bitima bestein, historia ez dala beharrez. Txamenduak buruari milaka buelta, urtea bete du minutu batean, gertatzen ez denaren esklabua. Diskoak musikalki ez du norabide zehatz bat, naiz eta kantu guztien artean badenari bat. Orain artekoarekin gustora badaude ere, geroz eta argiago dute zer egin nahi duten aurrerantzean. Urruntzeko eta nahi gabe berriro bat, ez dake zer ikusik gaien artean. Baina ez dakit, esan dugu kanpotikan badagoela homogeneizatzeu zerbait nik uste bat ez dakit, sonido ambiental horiek izan daizke, melodiak bai, komposizioko melodiak, ez dakit, zoze badago behintzat. Ba, osea, guk bila besteunez ez gara oso kontziente izan hortaz ere ez. Eta, zate zegoen da, jo ba, eskerrak ega izentu baten badakala koberentako ez da. Eta, ba, hori. Bikoaren lehen musika erreferentziak atzerretik iritsi ziren. Izan ere, Merina Gris taldearen emanaldi batean piztu zitzaien aurrera pauso bat emateko grina. Talde bat sortu eta kantuak euskeraz egiteko pausoa ematea. Bai, azkenean hori gure referentzia bat izan dira elektronikokoak edo elektroniko hori ez dana oso organikoa. Eta Euskal Herrira hori ez da ondela gutxi itxi da. Osa batez ezatuatutako lani edo lau izan leizkenak, ba, osan potikan bila dute beti. Eta hori ikusten dunean, zoze pixka bat urbitu zenago aurrera, eta euskera ziten nahi ziala, horrek ditugun pausa matea dudik gabe, eta bibliotak gaunean, guztiz. Bai, Euskal Herria nahi da elektronika hildo hori sortzen, bai, adibidez izena handi bat zetak izan daite, oso elektronikoa gara, baina bezaletikan J. Martina, Mirua bat, aipautako Merina Gris, referente asko daude. Eta eskerrak, azkenean, nik uste hori, igual Chill Mafiak irekizula pixka bat, euskera irekizula bide bat, beste forma batzutan. Osa, ez dela beti izan berko edo beti entzuten punk, oi, rock doinuak. Eta nik uste horrek irekizula pixka bidea. Nik uste badaola, justu lehenguan utzik komentatzen zuen, badaola askotan joera festivaletan edo estenaio edo egunak banatzeiala elektronika edo punk edo hori izan daikena eta azkenean horrek bultzatzen dela, punka itzadi joanak ez duela inoiz elektronikoa dituko eta viceversa ez dakit, normalita hau berda punka gustatzen batek J. Martina ez daiola gustau ez dakit. Urtebete besterik ez da igaro bikoak lehen emanaldi eskaini zuenetik. Urtebete geroago taldea sendoagoa da. Ideia argiagoekin, zuzenekoak ematen duten esperientzia lagun. Pasan hastian jo genuen Leson topagunean, eta akordatzen nintzen, oindala urtebete lehenengo kontzertu eman genula topagunean baita Elorrion, eta karo, hor geunden, genezkan 3 kanta, jotze genuen beste kanta bat, nahi berriro, atea gabeze ona, eta gero ziten dituen beste, 2 bersio, 3 bersio, 3 bersio. Matxap bat ite genuela akustikoakin, eta osaetzekan zer ikusikan. Zan pixkat, hau inberginak bete. 4 kanta propio eta 3 bersio. Hori da. Aldan bezala bidea inberri izan dugu. Lehen kantu horiek batu eta Zauriren bat biztan diskoa argitaratu zen azaroan. Airaka diskoetxearen babesean eta diseinu ederrean bilduta. Bai, hori da, hori pixkanaka egiten joan ginen kantakin sortu dago. Osa, hori ez genuen bilau kontzeptu bat edo zen izan ideia bat genekala eta horren ninguren genula. Osa, pixkat hori atatzen joan ginen eta esan genuen, bueno, Durangoak hori baina dut zatea, ja puntu ondan gaudela eta zuzentako hori bai eukiteko kanta batzuk, repertorio bat, baina dut murekata eduki eta pixka bat hola sortu zen. Batez ere bai, guretzat aro bat edo ziklo bat markatzeko lehenko kanta hauek, ja, ez gara igualak bian nola eta genunekuak. Behintzat behar genuen puntu horiek markatzea eta ja beste fase bat hastia. Diseinu bat entzun nahian nobo gaitzerdik Instagramen eta argazkiak Maitane Campos, gero
zea plastikoa, diseinu plastikoa entzegun Irene Kuestak. Eta... Paloma bai hontzan laguntzen. Bai, eta hori, ez genekan oso garbire zen egin unin, ezkan referentzi bizual batzuk, adibidez, Arti Monkizen diskoa dekarreko, zeola kotxe bat parkin baten bakarrekan, da pixka bat, hortikan partiu genuen ideia, eta gero Maitanekin, arrazkilarekin elkartu ginen pixka ditziteko abertzako genuen, eta esan zigun, zeba ez elementu batzuk igual kanta bakoitza representatzen duna, edo oso representatzen zuena, orduan erabaki genuen gure tresna batzuk hartu, eta hori, ideia hori parkinekoa hartu ere bai, eta biak elkartu. Eta gero sartu zen Irene hor ikustean katxarro gorri horiekin pixkatzen osala hori dana gure zauri badala eta odola erortzen. Ez genuen hola pentsau, baina gero kontura ginen hori hola zala. Esan berra dago. Eta oso guztua baina egia esan nik uste asko islatzeula pixka bat kontzeptua. Kanta bakoitza zauri badalako guretzako ere bai, eta biztan daude, eta kostoritza egun aukeratzea izena. Ja, niko egin betatzet esanet, nola hitz egun lehen okurriu, no? Bai, eta nigoatzen naiz letranak repasatzen, sozialen eta hortikan, edo igual beste azkenean hain suelto jundia kanta horiek ez daula zerbait danak giltzaitunak. Orduan, hori, zauri jana nik uste danetan daula pixka zauri badala, eta horrek, itesun. Diskoan lankidetza bakar bat bildu dute, Olatz Salvador musikariarena. Ahotsa jarri du, gorputz guztietan abiztian. Bai. Aparte, kriston pertsona dela. Pentsatu genunean beti hasieratik, kriston apoioa zintu du bere partikan gizon babesa. Eta horretik izan pixka bate bai nahi genula berekin zozein. Beti zaretatik kriston apoioak, idazta zen, zeu bai, hor jote zure ezin dekun, urrengo baten. Eta hileko batzen ez nula tweet bat esaten, zer egin kolaboratuko genuen. Eta behar jarri zuen, ni lista esperan jarriko nahi zulako zase. Eta horre esan genuen, Olatzek egin behar dugu. Eta gainean nik uste kanta hori bagenekin gorputz guztietan nahi genula kolaborazioa, eta gainean nik uste Olatzei oso ondo datorkiola kanta hori, eta golpea deskubritzea pertsonalen zerare gabila izan da, piba lagundu dugu, pertsona goxua da, izan deskubrimentua izan da. Zatoz Bertxio asko den aldatu ni ere bai bat gehiago Egunero pixkate aztu egan egontan lezio sorako Edo zen lekutan galtzen duzu harima gorpuz guztietan Zauriren bat biztan, edo zein lekutan Zauriren bat biztan, gorpuz guztietan galtzen duzu harima Esan bezala, sareetan egin zen ezagun bikoa. Batez ere YouTube kanalean zintzilikatu zituzten kantuei esker. Claro, bai, pixka zagaltzeko gure kontzertuan datak, edo igual ikusentzunezko batzuk egiteko, ez dakit nun jo debutan nahi dugu bideo bat horren inguruan. Pixka bat hori, gaur egun azkenean hori dana da, hor dago promo dana, eta... Danok ez golka bizu, danok ezin dugu bezperan anuntziau diskoa eta haitu ingola jendeak hori esan duen bezala, tresna da, baina ez da aztu musika talde bat gehala eta dedikatzen gala musika egitea, gure lana ez da sare sozialetako edukia sortzia. Pixkako hori azkenean dalako beste energia extra bat dezkategu, hori nahi duelako gukuriain eta ez duelako zertan mendigau erreo pixkat hola sentitzen askotan iotzen otea etengabe hau indego, ikusi hau, pixkat mendigatzen esatzen. Bideoklipan mundua da guantxeka eskurritzen. Guain arte hori pixka bat guriain deu, amaitu baino grabako nunean ez genekan ningo planikan, ez genekan ezerret esan genuen, bueno, Bilbon gaude bilok, atako gara eta grabako iteu post plano, gut xoak egiten, eta txukuna gauzan da, eta ez dezu berazkotan kriston baliabideak oso politeko. Eta klaro genekan, nahiz eta hasi ginen nian, ez zan ezer pretenziosua o netan, ingen una prekarioa zan, nire gelan grabau genuen, bihar nolan masterra inteligentzia artifizialek intzigun, baina hori da, baina alare, kontzientzia genekan, produktu txuku mandain genuen egin, hau da, portada
landu, promozioan eba bideo batzuk genitun baneko txukunak gauziala, bideoklip bat genion sartu, genekan buruan, klaro, genekan produktu txukun bat izan dutala. Kantuak etxeko logelan sortzen dituzte, eta horti daktor bedroom pop etiketa. Gerora, estudioan borobildu eta masterizatu dira. Gehien bat zantzan Jurrekin hasi ginen, hemen Ozen estudioan Zumaian, eta hori guztiz hasiera izan zen. Bai, hori bihar nolan esan bezala mezklada gukin genuna eta masterra inteligentzia artifizialak intziguna, eta goia amaitu baino lehenen ja Jurgina joaren genuen, esan zen lehenengo aldiz estudioa zapaltzen gure produkzio batekin. Ni hor gogatzen naiz, amaitu baino lehen bihar egunean masterra ze diferentzi zegoen, hasieratik masterra eta genuen, noa sonatu honek. Ja, izan zen bai, unas tablas de nik pista biaren izkion ez dakitze, izen jarritako bat naiz French hot, no seke, pista nola bializ, dakitze, piloa implikau zan gurekin, hori lehen hori pauduna ez zuzenekotan nola egin da behar galtzen izkion gauza piloa, ez genekan idea ikan ez da. Eta gero hortikan bai Aritz Arregikin ibili gehala, urruntzeko nahi gabe berriro eta gorputu guztietan itola berekin. Aritz pertsona marabila bat, eston sorte eukideu bidean toko segun jendeakin, eta Aritz ez da salgortzen bat. Kriston goxua pioa lagundu digu, ni estudioan aneon marabila hauta, danako tiratzen nion, dana esplikatzezin, olatze bai bere estudioan egon zan, eta egit oso goia izan. Aritz Arregikin lanian ibili ganean, masterrak Victor Garciakin ikigu, katalanak. Gainautekin Gaztain estudioa zestukua. Berekin ez dugu pertsonan tratu handik euki, pertsonan onge haitzeten nola, baina estudioa berez ez genuen zapaldu. Bihar nola genekan hori Jurrekin zikun nasketa, baina ez ginen guztiz guztua gehiago, momentuan ez genekin ondo zebilate genuen. Eta EPEako kantain importantzia izan da, nahi genion dakan garrantzia eman, eta Einaute ibali genion, eta oso guztago ginen emaitzakin, eta holaxe. Dena mugitzen, ni erdian, buruan utxunea, dena zurruntzean, xiltasunezko, bizitza bat, gela barruko, txoko bakoitzean, romantizatuz, pareten kanpoko, mundu ezberdinak, tantze intentzioz. Aro berri bat abiatu du Eire taldeak. Biko formatutik 3 igaro dira emanaldietan. Bateriole bat gehituz zuzenekoetara. Bai, zuzenekotan hasieran bio bakarrik jute ginen, baina ja hasieratik antzute genuen bateri jole bat behar genula zuzenekotako, beste gorpuz bat emateko, beste seriotasun bat, beste banda sentsazio bat, eta Itekako baterista Josekin aritu geha, Zumaia da nire urteagakin segiko dugu hain, eta nik uste beste toke bat emateiola zuzenekoa guztiz, beste gorpuz bat esan bezala, eta unke hori disfrutatze dugu. Nik uste sorkuntzan ez duela influentzikan ekiko gehiago da zuzenekotan pentsauta. Osea, gure bai nik uste kantak sortzen zuela pentsatzen gehiago zuzenekotan gero nola ingo deun, edo gero igual nahi bai sartu remix moduko txiki bat, edo igual zoze elementu gehiago, hori badaka gaztatasun hori iteko, baina sortzako orduan ez du gehiago pentsatzen gero organikoa nola izangoan. Bai, bateriak programauta izaten segiko hue, eta batek traperua izangoa. Urtebeteko epean zuzenean aritzeko aukera izan dute. Gaztetxeetan jo dute, bai eta txotnagunetan ere. Gainera, Manu Txaoren emanaldia zabaltzeko aukera izan zuten arrasaten. Bai, asko aldata leku batekan besta. Azkenean Euskal Herriak horiak ere bai, leku askotan joteko edo eragile askokin edo edo zein modutan. Eta hori, igualtza dugun batean gaztetxe baten baliabe oso murriztuekin. Eta gero hurrengo gunean hori, esan desuna, Manu Txaokin jotzen eta kriston dakazu bost tekniko zure gainean, abersena ezun, aberron ez dezun. Eta hori, mundu bada azkenean eta bueno, ez dakit. Bai, horrek egin digu kurtitzia, egora ezberdin eta
egokitzia, eta nik uste lehengo udak bastante lagundu digula, eta ja tabla batzuk eukitzen, danea egokitzen, adosia aurre egiten, da. Musikalki irikia eta zabala da taldearen musika proposamena. Eirek duen ikuslegoari buruz galdetzean, argi izan dute erantzuna. Bai, Boierak. uste guain, bai, kolokearen eran da boierak, eta oso pozik eskerrak. Baina bai, gero hori, igual, momentu askotan oso arrota da, oza, zelako igual, edozein festeta, edozein gaztetxeta, eta zaude talde rock, oi, punk batekin jotzen publikoan adia mutil, gaztil hortakoak, eta igertza behin indiferentzia gura horrian. Eta pixkat arrotza ditea hori askotan, pixka bat... Askotan bada, tipo, behitzizuela goiti bezala, ez? Superioritate batekin de hauek. Bai, edo pixka bat hori minuspretatzen, oza, igertza zu ikustezu segituan publikoa hor da hon edo ez da hon, eta zan dita oso arrotza, esan. Baina gero beti dago baten bat, kanta askinak eta pioa etetzen ditu. Osa, nahi beti harretuko ditu horrek, baten bat gure kanta kantatzen ikusten. Bai, nik uste gehien bat publikoa gure adeko jendia, geho gurasuak bai, eski amaituen honenek batian asko sonau dut, eta gurasuak bai, haitzu baino, gehien bat nik uste gure adeko jendia. Publikoa ere bai, gure publikoa dara ere gure herria. Azkenean txokodan eta segitze gaitu, beti daude hor, familiare bai, aipa berdala beti daudela danean, eta babesa handia da. Gure eta gaudenean beti gauden, asko adarian afaite eta dana azta zaigu, asko beste gaitue, oine bai pegatinak danean pegatzen ditue, Gaur ondo nahola, baino bihar nola, bazatoz berriz, baino ni banoa. Zure arrazkiak mendik apalian, egunero jaiki eta begitartian. Utzia zu epakian, ez dakit esan, denboan oa hitzik ez dakatela. Gutxa jatze zait bihotza ahoa, taupadak da hitza beti bat doaz. Ta zure malkotan sandako hitzak, irakurtzeitu eta... Gazte irratiak babes handi eman die urte honetan zehar. Bide horretan, 2023 urteko artista berri honenaren gaztea saria eskuratu berri dute. Bai, oso ez genuen espero, baina kristona izan da. Egia esan gazteak eman dugu babesa kristona izan da. Asko eman dugu, nik uste. Hori, ez dakit guk zein duen hori lortzeko egia esan, baina oso eskertuta gaude. Eta hori, sarian izan zen pixka bat materializatzea beritzen eginan dana. Bai, esan txuguenean sari hori eman txugola biak gaunean. Zako batzen izan niola, lehen urtean zeuden, orain teatro, maikina, txopet, eta guola. Guk ez dakigu dimensionatzen ondo dakaun, agakazaztena esan, baina dakaun irismena ez dakigu dimensionatzen. Eta askotan, badidez, sari hau eman digu, eta lehen urtean ikustea ze artista zeuden nominauta o lo que sea, hori gertzazu ja, Jende asko gortean jente gaiture bai, eta oso eskertuta gaude. Urte guzti honetan bizi izan dutena asimilatzen ari da egun bikoa. Uda honetarako zenbait emanaldi lotu dituzte. Eta kantu sorkuntzan ari dira ere, presari gabe bidea eginez. Bueno, oendikan kontzertua azkau, uda honetan kontzertuak ematen ibiliko gara, baina ni uste paraleloki sortzen jadungo gala, experimentatzen, abezen nahi deuin, inungo limite gabe, datzaigun nahin, buruan ez dakau disko bat, momentuz experimentau, zen nahi deunin, eta ikusiko dugu, presi gabe, baita ere. Hori da, azkenean, EP hortako azken kantak egiten dugu ginenetik, oain gauden punturaino gauz asko pasadia, asko aldau da dana, eskipizta lozea guztiz, gure asko aldau geha, eta gure referentiak bai aldi berian, orduan pixka bat hori. Guk jakin behar dugu zen horabideen hartu, ze kontzeptu nahi duen hartu, eta hori guen dikan pixka bat lantzeko bakau, eta hortan gaude. Bai, zanetan bezala hori presi gabe, azkenian, adibidez, leheno zanetan bezala, zuzenekotako deitu ziguanean, bagenekan ansia hori kantak egin behiteu, kaiantak egin behiteu, hau aprobetxau berdeu, jabepe mateman behar direu, hain gaude puntu baten, honek ez digula hainbeste importa, nahi dugu musika hona egin, guzti egun musika egin, ondo pasa, eta presi gabe, eta atatzana.
dakit inoiz poliki juten, pazientzi falta, barruko